大将。大将。Gin tonic bat, mesedez? Bai, ba, prestatuko txut Euskadiko txapelduna. Ba, lujoa izango da, arduan. Bai, bai. Ba, batez ere, ba, sartuko dugu zei sotxak, paruen. Da, izostuko dugu kopa, bai? Hori ezinbesteko da. Bai, beti. Izozten dugu kopa, da beti gelditzen da pixka bat dut barruan, ez da? Baketzen dugu hori, honeaz, hau gusani hori ditzen da, ketzen dugu gura. Bintzat ja daukogu kopa eta botako dugu ginebra. Hau erabiliko dugu, Citadel gin, frantziatik dator, oso aromatiko da, da zenba sartuko dugu, ba, 5 centilitro, beti, bai? Mozkortzeko nahiko? Ba, bueno, bat hartzeko ondo. Hiru edo lau hartzen baduzu. Osagarri onak eukitzi be, berane klabi izango da. Ginebra hon bat, eta gero beti batonika eder bat. Adibidez, hau, zuez, pimienta da pimienta rosako batonika bat, ez da? Bale, zelan bota behar dugu tonika. Batzen dugu kutsaria trenzada bat, da, botatzen dugu gitxika, gitxika. Da, kutsaria ati jauzten junbida. Hori da. Pomeloa bota behar zaio, holan dekoratzeko modun. Eta gero, nik esortu dut perfume bat, eta botako dugu goitxik. Eta hause izango zan geure gin tonika berezia. Perfumi izango dala Coca-Cola sekretu modu. Hori da, azkenik dauko, bueno, lima pixka dauko, ginebra bebai pixka dauko, eta beste ingrediente sekretu bat. Bai, sekretismoa mantenduen, berda. Da, pomelu zer gaitxek limoi erabiltzen da, ez, askotan? Bai, batzutan erabiltzen da, zitrikoa guztiak aldi ez erabili, baina, bueno, behintzate alda erabili, nik nahi dute pomelu guztaten zait, jai. Guztaten zait. Guztaten zaizu. Guztaten zait. Orduen, ba hori, nik nire rezeta, ba, pomelo dauko. Baina aldo zu bota lima, edo naranja, edo zer. Izen bereziren bat daukat, gin tonik honek, o zure izena darama, o... Zure izena, zuka, zuka gin tonika. Zuka gin tonika. Holan jarri dugu, da, bueno. Bera zuka gin tonika probatzeko lekeitira etorri behar da. Hori da. Nahi badu zue, ba, amendako zue. Bai, gombita hengo diogu denei.